Egunon, eta eskerrik asko etortzeagatik. Dakizuen bezala, Euskal Jaia indartsu bueltatu da formatu berriarekin. Larun batean herritarrek eta herriko eragileek gogotsu hartu zuten festan, eta giro paregabean izan zen. Zenbait momentuetan, San Pedrotako irudiak ikusi ziren lasarte horian. Gakoak aletzen hasita bi aipatu dituzte. Batetik, egitarau eragarkarria izan dela, eta bestetik, herriko eragileen parte hartzea izugarria izan dela. Eragileek egindako ahalegina ikaragarria izan da. Aurkezpen prentsaurrekoan aurreratu genuen, Euskal Jaia indartzeko eta erreferentziazko hitzordua bihurtzeko asmoa eta horretarako baliabideak jarri ditugu. Egitaraua izan da horren isla. Guztira, 251 bat herritar inplikatu ditugu, horietako asko egitarauan, baina beste asko lanean izan ditugu. Honek nolabait herri izaera eta nortasuna eman dio ospakizunari eta etorkizuneko Euskal Jaiak antolatzeko bidea zein den erakutsi digu. Como sabéis, la Euskal Jaia ha vuelto con fuerza y con un nuevo formato. El sábado, los y las vecinas, junto con los agentes locales, participaron con entusiasmo en la fiesta, que se celebró en un ambiente inmejorable. Por momentos, la sarteoría recordó a las fiestas de San Pedro. Al analizar las claves del éxito, se han destacado dos aspectos. Por un lado, que el programa ha sido muy atractivo, y por otro, que la participación de los agentes locales ha sido extraordinaria. El esfuerzo que han realizado ha sido enorme. Ya adelantamos en la rueda de prensa de presentación nuestra intención de reforzar la Euskal Jaia y convertirla en una cita de referencia. Y para ello hemos puesto los recursos necesarios. El programa ha sido un reflejo de ese objetivo. En total hemos implicado a 250 personas del municipio, muchas de ellas en las actividades del programa, pero otras tantas trabajando en la organización. Esto ha aportado al evento un fuerte carácter popular y una identidad propia, y nos ha mostrado el camino a seguir para la organización de futuras Euskal Jaiak. Eta, aurrera begira, Euskal Jaia sustraitzea nahi badugu, jarraipena izatea eta referentziazko data bat izatea ezinbestekoa izango da. Guk iragarri gabe herritarren agendan gordeta egongo dena. Beraz, Euskal Jaia jarraipena izango du datozen urtetan, eta data zehaztu bezain pronto jakinaraziko dizuegu. Aurtengo Euskal Jaian 16 jarduera izan dira, Lasarte Horiako txistulari taldearen dianarekin hasi eta gozategi taldearen kontzertuarekin amaitu. Guztira, 12 ordu pasatxo. Eta alakotan, ohikoa izaten den bezala, tartean jarduera batzuk bestea baino arrakastatxoagoak izan dira, Dinagu kolektiboaren eskutik antolatutako Euskal Herriko emakume sortzaile eta ekoizleen azoka izan da ekitaldi arrakastatxunetariko bat, adibidez. Okendo plazak itxura paregabe hartu zuen, larunbata goizean, herritik eta Euskal Herriko txoko ezberdinetatik etorritako ekoizle eta artisauekin, eta postuak ikustera eta produktuak erostera gerturatu ziren herritarrekin. Ondoren, eguerdialdea, herri bazkarirako atera ziren 100 txartelak ere egun gutxitan saldu ziren, eta bazkaltiarrek jai giroa mantendu zuten askatasunaren plazan. Eta aurtengoa termometro gisa erabili digu, baina azken astean izan dugun eskaera kopuruak eta aurtengo giroak ondorio argia utzi digu. Hurren urtean txartel kopurua gehitu beharko dugu zalantzari gabe. Arratsaldeko kale jiran eta plaza dantza saioan ere herritar askok parte hartu zuten, lozeteko erraldoi eta buru handiekin eta tirrikitarrakako trikitilarien atzetik aur eta heldu gari bildu ziren, eta erketzek eta plaza dantza taldeak okendo plaza dantzariz bete zuten arratsaldea. Eta bukatzeko gozategi taldeak amaiera bikaina eman zion ospakizunari, plazak San Pedrotako kontzertuen itxura hartu zuen atzeraino beteta. Bueno, eta ez dezagun ahaztu, Euskal Jaia jai oso potentea eta oso ondo atera zen, ez? Hortaz gain, euskal kultura, euskal nortasuna eta euskera sustatzeko ere helburuak baditula, ez? Herriko
eragilei aitortza egin zitzaien bezala, euskal eragilei bakoitzaren ardura ere bada, euskera eta euskal nortasuna eta kultura zaintzea, euskal jaia pixka bat hortara etorri dare bai, ondarrale bat jartzea prozesu horretan, eta aipatzeko jantzia, jende asko igual jantzita ez genula ikusi, euskal jantziak ikusi ziamilagian zain beste, hori landu beharko da, sustatu beharko da, ohitura horiek ere poliki-poliki euskal jaian finkatzeko, eta oso konstiente gara ere bai, hainbat igual eragileen gana, herriko eragileen gana ez dialagian iritsi aurtengo edizioan. Baina, bueno, urrengo urteko ediziotarako landuko deu, iritsiko gea, eta ingo deu alik eta parte hartze gehien izan dadin festa erraldo honek ez. Galderaren bat? Ez? Ba, listo. Listo, Eskerrik asko. mila esker.